les mans se'n van escorxar i quan la força se me'n va, ell és més ample i més gran. Ben cert sé que està podrida, però és que si ja pesa tant que a cops la força m'oblida. Torna'm a dir el teu cant si estirem tots. Ella plourà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, ben corcada deu ser ja. Estava faltando leche hondo ti, ahí se echaba de calcuta, era mando en el día, al rato tendido, era mi duda morir, agregada en canta, nadie era cuchilla, yo padera, allá pura, usted se nacía ahora, este reino y toda, y cruzado por Icar, Abucati, Icar, y consiguió ver, no, este reino y toda, ANP eta Omnimeko presidenteak espetxeratu egin zituzten atzo, Carmen Lamela epailearen aginduz. Herritarren borondateari era baketsu eta demokratikoan bide emateko lan egiteagatik kartzelara eraman dituzte, baldintzarik gabe. Ideia politikoen eta adierazpen askatasunaren aurka egiten ari da zuzenean Espainiako estatua. Botere judizialaren bidez eta etengabeko beldurraren kanpaina eginez. Urrutiegi iritsi da. Herritarren oinarrizko eskubideei bizkarra eman eta gizatasunaren muga gainditzeko. Eta orain, Kataluniako independentziaren aldeko mobilizazioak eta adierazpenak berritu bilakatu nahian ari. Oso larria dago. Demokrazia batean aukera guztiek beren tokia izan behar dute eta proiektu politiko guztiek modu baketsuan eta demokratikoan defendatu eta gauzatzeko modua izan behar dute, salbuespenik gabe. 21. mendeko kultura politiko berriari atea zabaldu diote Katalanek. Eta erakutsi dute herritarren gehiengoaren borondatea beste mugarik ez duela etorkizun justuago batek. Era baketsu eta zirikoan egin dute, irribarre bat ahoan. Bi Jordien lan infinitua aitortzeko, babesa emateko eta bidegabekeria salatzeko kalera atera gara. Ezin gara beste aldera begira geratu. Jordi eta Jordi, behin ere ez zaizue gure babesa faltako. Ez gara nekatuko esateaz zuekin gaudela. Estan al vosotros. Jaso ezazue besarkada bero bat. Forza y coraje. Laster arte.